Atzegi, 60 urte gaitasunak lantzen, 60 urte adimen desgaitasuna duten pertsonak gizartean integratzen eta jarrera positibo hori auspotu nahiko genuke gaur. Eta askotan bezala, gaur ere ez gaude bakarrik, gurekin izango dugu, kasu honetan etxetik hori bai. Maitane Ormazabal, arratsalde on Maitane! Arratsaldeon. Haupa, Maitane, gaur etxetik, baina moldatuko gara, egingo dugu gaur ere zerbait. Maitane, zuk ezagutzen duzu Atzegi, eta Atzegi bezala, integrazio positibo hori lantzen ari diren elkarte bat baino gehiago, ezta? Gertutik, nik esango nuken odolean dakarten zerbait dela, amak emantziguna eta etxeko ia guztioiek etorri zaiguna, nire lengusuei eta nire seme zaharrenak ere hartu duena. Nik ikasi nun lehengo batez gizarteratzeko goi mailako teknikaria eta olako modulori ikasi ondoren jende gehienak egiten du lan esango genduken elkarte hauetako batean. Eta nire inguruko jende askok Atzegin egiten du lan, bolondrez bezala sartzen dira hasieran eta gero hasten diaia bertan lanean ezitzaile modura. Eta Atzegi bezalako elkarte batek gizartean pertsona askori ematen diena komunitatea da. Denok beharra daukagu komunitateko zati edo parte izatea. Eta urteak izan dira, usuario pertsona asko komunitate honetatik kanpo gelditu dienak. Eta eskerrak, zorionak, Atzegiri eta elkarte guzti hauei, ze pertsona guzti hauek komunitatean sartu dituzte, eta hori da gizarteratzea. Eskerrik asko, Maitane, berehala egingo dugu berriz zurekin bat eta komunitate horri buruz hitz egitea gustatuko litzaiguke. Atzegik 60 urte, bideo eder bat ere egin dute, besteak beste atzegizaleak biltzeko helburuarekin eta etxean zaudetenok, agian ez dakizue, baina zuek ere atzegizaleak izan zaitezkete. Begira. Kaixo, Igone naiz, 29 urte ditut eta Gipuzkoako herri batean bizi naiz. Hemen ditut familia, kuarrilla eta zaletasun pilo bat. Eta desgaitasun intelektuala ere barut. Pertsona gehienek naizen bezala onartzen naute, baino batzuk ezakite nola hitz egin nirekin. Asko begiratu arren, ez naute ikusten. Eta errazara, gainerakoi bezala tratatu behar naute. Hori bai, gauzak zaila jartzen direnean, asko eskertzen dut zure babesa. Egia esan, pertsona asko kartzen haute kontuan. Nik atzegizale deitzen diet. Haiei esker orain eskola batean egiten dut lan. Agian zu ere atzegizalea zara, baina oraindik ez dakizu. Goazen orain jarraian bideoko ahotsari aurpegia jartzera. 4 urte daramatza Atzegiko kide izaten eta berak esan digu bere bizitza aldatu egin duela horrek. Gurekin da, Igone Urkaregi. Haupa, Igone, arratsaldeon. Kaixo. Ongi etorri, zer moduz ongi? Super ondo. Horrela, oso ondo. Igone, ze bideo politia egin duzuen, oraintxe ikusi dugu? Eskerrik asko. Gustatu zaizu zuri bideoa? Bideo bat. Eta proposamena nola iritsi zitzaizun zuri bideo horretan parte hartzeko? Deitu ziaten Atzegitik eta errandun baietz. Eta segituan esan zenuen baietz, ala pentsatu egin behar izan zenuen? Ez. Segituan? Pentsatu gabe izan zen. Eta nola izan ziren grabazioak, ze joan zineten estudio batera, edo nola grabatu zenuten ahotsa eta guzti hori, abentura handia izango zen, ezta? Bai, nahiko handia. Enzi egin genuen, hau grabazio bat da, eta gero egin genitun beste bideo batzuk. Nahatzen naiz ni beste baten. Eta ikusi duzu emaitza eta gustatu egin zaizu emaitza. Bertan bideoan esaten duzu, Igone, atzegizaleak behar direla. Bai. Behar dira. Behar dira eta, nik uste pentsatzen duguna, baina atzegizale gehiago raurezila. Bai? Bai. Beraz, zergatik behar dira atzegizaleak? Behar direlako, beharra duten parezgaitasuna erakagun pertsonei laguntzen digun pertsonak. Eta zure ustez, orain pertsonak aipatu dituzu, zure ustez, gizarteak ondo tratatzen ditu adimen desgaitasuna duten pertsonak ondo tratatzen zaituztegu, Igone? Zu nola sentitzen zara? Ni nahiko ondo tratatua sentitzen naiz. Oraingoz, eta nik uste gizartea, momentu, esto orain
Asko ez hobeturela gai honetan, tratamenduan, Zuk Tourette sindromea duzu? Bai. Azalduko diguzu zer den? Enzirire, ez da niri hasi intelektuala gehienara hasi komotizitatekoa. Eta enzirire tics multiples, batzutan baritut igual nahi, orain ez zait notatzen medikazioa eski, baina batzutan baritut esan hitzak ez direla oso agaraberak Egokiak edo. Eta dire tikak dira. Tikak bezala esan duzu direla, ez da? Tikak dira, nizi, generalen da tics multiples. Eta hori noiz agertu zitzaizun? Ze adin zeneukan gutxi gora bera hori agertu zitzaizunean? 17 urte. 17 urte, eta hor diagnostikatu zizuten Tourette sindromea zeneukala. Diagnostikatu ziraten 5 urte geroago. Ara? Ados. Eta ordura arte, nola bizitu izan zenuen hori, edo nola eraman zenuen hori? Naizko gaizki, ere bai nekan justo tokatu zitzara momentu horretan nera mona zegoela Alzheimerrakin. Ara, zeko gorra, Esto eta nera ma hasi zan orain dakan kanzerrakin, osea que... Bueno, así, bai, justo, más o menos gara hartan. Bai. Así que nahiko... Garai gogorrak, ez da? Garai gogorrak, Etxean bai. garai gogorrak tokatu zitzaizkizun, eta zure Tourette sindromea zela eta zuk ere eskolan eta lagunekin egoera zailak pasa behar izan zenituen? Eskolan, osea, ni hasi nitzenean, eukinu ezin nitzala eskolara joan. Bai, Ezen egon eso bukaeran eta ematen ziaten, bukaeran egon eman ziaten justo el titulación de eso, baina eta hasi nintzen formazio profesionala batzu, bi formazio profesional, biak ezin izan nitun bukatu, ze bat nintzen nazkan esto tikaino fuerte, que ez nintzen gintan eskolara joan, eta horrela, eta bai, gogorra izan zen. Gogorra izan zen, baina kontua da, orain 4 urte, okerrez pagaude, atzegi ezagutu zenuen, atzegiko bazkide izan zinen, eta hor zure bizitza aldatu zen. Bai, eske atzegiri eta, bueno, 4 urte, 2015-2016 hasi nintzen, bai. 5 urte orduan, 5-6 urte. Bai, eta nahiko aldatu zen, bai. Aldatu zen, zertan aldatu zen zure bizitza? Ba, bueno, aldatu zen nahikoare bai, diagnostikoa jaman ziratenean. Arre hasi zen ja aldatzen. Hor lasaitu egin zinen behar bada? Almenos bagenek egun zenekan. Zertzen, ez da? Eta, bueno, eta gureaken hasi nitzenean ere bai, azken aurreneko aldia kinu nahiko oso txarra, baina atzegin egin alketu zian, egin alizatia lagunak eta hori, eta niretzat hori oso buena izan duzan. Lagunak egin dituzu eta hori oso garrantzitsua da. Bai, kuarrila nekan, lehenoz nekan, orain kuarrila barakat. Eta zuretzat hori handia da, noski, nola ez? Ia, bai. Eta lana ere badukazu? Bai. Lan egiten duzu, non egiten duzu lan? Bueno, hasieran hasi nintzen gureaken, runeko gureaken, gero pasan nintzen atzeki kastigarra gandakan garrenera, eta gero sartu nintzen pauso berriaken, horren hainun kurtso bat, kurtso txiki bat egiten dela, bosila bate horrela, eta, bueno, hasi nintzen, orain egiten dut, errenteriako egilu zen. Egilu zen, Justo norezi argazkian ere ez. Hauek dira zure lankideak, ez da? Bai, bai. Nire lankidea eta hori da niri laguntzen. Bueno, bai, lankideak eta hori agetzen detan bat, argazki honetan bestian, da pauso berriakekoa. Niri detzen dela... Zure lankidea da, ez da? Bai, bueno, pauso berriakekoa lankidea ezen, ere
preparar hora laboral. Ongi, eta pertsona garrantzitsua zuretzat. Bai, Orain laguntzaile. Egiluzen, Errenteriako Egiluze ikastetxean, garbiketa lanak egiten dituzu, eta bertan besteak beste, badago Kristina bat, ezta? Bai. Zurekin egoten dena. Eta bideo politu bat ere badaukazu elkarrekin egina, ikusiko dugu? Ikusi, Bai, Igone bai. eta Kristina, Egiluzen. Nik Errenteriko Egiluze ikastetxean lan egiten dut, garbiketan, jangela paratzen, eta gehien gustatzen zaidanara aurrekin egotea. Prozesua motela izan da, baina oso aberasgarria komunitate guztiarentzat asko ikasi dugu egunerokotasunean. Hasieran laguntza behar nuen gauzak egiteko eta ikasteko, baina orain ja dena bakarrik egiten dut. Niretzat atzegizale izatea, niregan sinisteara. Eta niretzat ikuspuntu aldaketaren gakoa da. Ze ambiente ona, ze giro ona daukazuen bion artean, ezta? Superona, Bai, oso ondo eramaten geha. Kristina lankide ona da. Bai, Zer du Kristinak lankide ona izateko? oso jatorrara, eta oso daka humore osona. Hori Hori bai. importantea da, egunero Bai, lanera bai. joateko. Eta Da- zuk ere bai. Zuk ere bai, ez da zuk ere humore ona izango duzu. Ni oso feliziana naiz. Bai. Bai. Eta hori Kristinari ere gustatuko zaio, Bai. ziurazki. Lan horretaz aparte afizioak ere badituzu, adibidez, antzerkia, ezta? Bai, antzerkia. Iten dut antzerkia ez ezagunok antzerki taldearekin. Ere bai, iten dut karatea eta defentsa pertsonala, Hala? eta bai, afizioan hitz ditut hor barna. Eta zer sentitzen duzu antzerkian oholtzara ateratzen zarenean? Poza. Poza? Bai, eta, bueno, niri... Osea, ez naiz ni ateitzen naizenian holtzara, naiz pertsonaia. Lehen lagunak aipatu dituzu eta orain argazkietan lagunekin ikusten zaitugu. Bai, bai. Zer dira, antzerkiko zuen lagunak nortzu dira? Ahora, Koni, Marina, Aritz Hernandez, bai, antzerkin ezagutu... Bueno, enzi gureaken ezagutu nun. Ezagutzen geha gureaketik eta antzerkitik. Antzerki taldeko zure kideak dira, beraz, ezta? Bai. Ongi, ederki pasatzen duzu elkarrekin. Orain, atzegi elkarteko beste zure kide bat, zuk ezagutzen duzun pertsona bat, ekarriko du zure ondora, Igone ongi baderitzozu. Atzegi bezalako erakunde batek ere behar bai du auspoa atzetik eta hoiek langileak eta voluntarioak dira. 15 urte daramatza atzegin lanean. Gurekin da Ainhoa Fiz. Haupa Ainhoa, ongi etorri. Elkar ezagutzen duzu, noski? Bai, bai. Bai, ezta? Kasi famili guzti ezagutzen bai. dugu. Kasi, bai. Ainhoa, abenduaren 21ean kursalen ospatu zenituzten zuen 60 urteak, zein izan da, zuen mezu nagusia? Atzegizalei horrelako goraipen bat egitea, ez? Azkenean, Igonek lehen esan duen bezala, atzegizaleak oso garrantzitsuak dira, gizarte hau atzegizaleago egiteko orduan. Beraien lana, nik ez dut eskertu hartzela. Zer da atzegizalearen figura? Segurazki, Igonek ni baino hobeto azaldu du bideoan, baina guretzako atzegizale bat azkenean da jarrera positiboa duen pertsona bat, adimen desgaitasuna duen pertsonen bizitza pixka bat hobeagoa egiten duena, eta euren gaitasunetan sinisten duena. Eta bideoan esaten da baita ere, behar badazuk ez dakizu, baina agian atzegizale izan zaitezke, behar bada ikusentzuleren bat begira izango da, zer esango zenioke ikusentzule horri, atzegizale izateko? Azkenean, jarrera kontua da, ez? Normalean eskatze dizkiguta gauz asko, eta jarrera eskatzea behar bada ez da horren ohikoa, baina jarrera kontua besterik ez da, eta badaude pertsona asko, konturatu gabe, keinu txiki batzuekin, egunerokotasunean adimen desgaitasuna duten pertsonen bizitza asko errazten dutela. Eta haiei, nik uste dut, guretzako oso garrantzitsua da hezkuntza, ez? Heziketa azkenean oso garrantzitsua da atzegizalearen jarrera hori sustatzeko. Eta nola egiten dugu? Informazioa ematen. Azkenean atzegi sortu zenetik egin duguna da ikusgarri adimen desgaitasuna. Eta horri esker lortu dugu ezagutzea eta ezagutzearekin batera beldurrak kentzea, ez?
Eta horretarako, kanpaina honekin batera, 60. urte hurrenaren ospakizun honekin nahi genuena zen, atzegizale horiei gonbidatu, euren datuak edo behintzat euren posta elektronikoa eman, eta bide horren bitartez informazioa eman, atzegiri buruz, adimen desgaitasunari buruz, newsletter baten bitartez. Eta horrela, bide batez ere guk ere, gure sarean oraino iristen den, badakigu, ez? Familia handitu nahi duzue, bide honean doa, handitze hori? Bai. Momentu honetan, 11.000 atzegizale inguru ditugu, erregistratuak nolabait esateko, baina zuk esate duzun bezala, asko daude edo asko zaudete inguruan, ez? Zuen nahi duzu horiek erregistratu daitezen. 15 urtera matzazuzuke atzi. 17. Bueno, gehiago oraindik, ez da? 17 urte, badira batzuk. Voluntario bezala hasi zinen? Bai. Nik uste dut, azkenean, atzegin lan egiten dugun askok horrela iritsi garela nolabait, ez? Voluntario lanak egite dituzu hasiera batean, igual ikasten zaudelako, edo interesatzen zaizulako, eta batean konturatzen zera, asko laguntzen duzula, baina aldi berean ere asko jasotzen duzula. Eta poliki-poliki, nire kasuan nire ibilbide profesionala horri hasi izan, eta ben jarraitzen dut. Gaur egun bizitza independiente izeneko programaren arduraduna zara. Zenbat pertsonak hartzen dute parte programa horretan? Momentu honetan 59 pertsona ditugu programan, eta oso programa berezia da, azkenean egiten duguna da, edo gure asmoa da pertsonaiei modu independentean bizitzen laguntzen diegu, ez? Eta azkenean eskubide bat da, baina horretarako apoioak behar dituzte, orduan da oso neurri eragindako programa, eta apoio txikiekin lortzen dugu pertsona horiek nahi duten bizitza hori bizitzeko aukera izatea. Bakarrik bizi dira, partekatu egiten dute etxebizitza? Denetatik dakagu, batzuk bakarrik bizi dira, beste batzuk bikotearekin, beste batzuk lagunak dira, pisua konpartitzen dutenak, senideak ere baditugu, ama, semea, ama, alaba, anai arrebak. Eta independentzia horrek zertan laguntzen dio adimen desgaitasuna duen pertsona bati? Lagundu baino egiten duena da beraien eskubide horiek edo aukeratzeko edo autodeterminazio eskubide hori lortzea, ez? Askotan gertatzen zaiguna da, edo gertatu izan dena da, ezin izan dutela erabaki nola bizi izan nahi duten. Eta programa honen bitartez nola pertsona askok esatu du. Ni nahiago dut igual bizikalitate okerragoa eduki edo beste igual behar batzuk ezasetu, baina niretzako oso garrantzitsua da autodeterminazioa, ez? Orduan erabakitzea non bizi, norekin bizi eta nola bizi, oso garrantzitsua da, ez? Sozializazio horrek aurrera egin du, azken 30 urteotan, aldatu dira gauzak? Asko. Konturatu zaitez, atzegi duela 61 urte dira sortu zela, eta sortu zenean beste behar batzuk zituzten, momentu hartan elkartu ziren familiak, ez? Eta poliki-poliki erronka berriak edo pausu berriak eman diren einean, gauza batzuk asetu dira edo behar batzuk asetu dira, zerbitzu berriak sortu dira, baina gaur egun beste behar batzu ditugu, adibidez bizitza independentea, duela 60 urte, familia zituzten beharrak ez zuten zer ikusirik honekin, ez? Igual behar zituzten etxe bizitzak edo behar zituzten egoitzak, gaur egun ari gara ja beste aurrera pauso batzuen inguruan hitz egiten. Hezkuntzan berdin, ez? Lehen eskubide igualtzen hezkuntza eskubide hori edukitzea, eskola berdinetan egotea. Gaur egun eskola berdinetan daude, baina kalitatezko inklusioa bilatzen dugu. Lanean ere berdin. Azkenean aurrera pausoak eman dira, baina orain behar ditugu aukera gehiago. Eta aukera gehiago lortze horretan, atzegizaleen lana ezinbestekoa da. Aukera gehiago, eta adibidez, Igonek izan du lan egiteko aukera, integraziorako aukera paregabea, lehen aipatu duzu, Kristinarekin ze harmanona daukazun, gustora joaten zara zu lanera? Ondaiko gustora gila zen. Egunero joaten zara lanera? Astelenetik ostiralera. Eta ze ordutegi daukazu? Orain, 11 territatik 3 territara. Ongi, hortxe gustora egunero lanean, eta aukera horietaz ari ginen, adimen desgaitasuna duten zenbat pertsona daude Gipuzkoan? Ainhoa, baditugu datuak? Datua ezingo nizuke esan, baina momentu honetan atzegiko bazkide direnak 2100 inguru
ditugu bazkide bezala. 2000. Eta ipatu duzu 11.000 eta piku atzegizale, ere bazaretela, sare hori indartzen ari da. Adimen desgaitasuna dutenekiko pertzepzio hori ere aldatu da azken urteotan? Bai, nik uste du baietz, esaten izunagatik, ez? Atzegin urte askotan lan egin dute zerbitzuak sortzeko, familiei laguntzeko, adimen desgaitasuna duten pertsonen gaitasun horiek garatzeko, baina aldi berean ere, ibilbide oso handia egin da kontzientziazioan, ez? Hezkuntza lan horretan.